Biopalagunok eta ongi etorri GETB-ko, Gehimera Untxia Telebistako bigarren atalera. Bigarren atal honekin hasiko dugu gure lehen denboraldia, eta udako atal berezian, Euskal Encounterrean egin genuen bezala, aste honetako berriak izango ditugu, baita hainbat joko ere. Denboraldi honetan zehar hainbat sorpresa ditugu zuentzako prest, beraz, adi egon, eta esateko besterik gabe, has gaitezen orain aste honetako berriekin. Asteko guretzat garrantzitsuena den berria Gehimera Untxiak urte bat bete du. Zorionak beraz Gehimera Untxiari eta mila esker bertan parte hartu duzuen guztioi, bai gameplaya grabatu duzuenoi, bai blogean idatzi duzuenoi, foroetan parte hartu duzuenoi, edon hori bertan bertako zale izan zareten guztioi eta inbeste azten lagundu diguzuenoi. Mila esker, hainbat sorpresa ditugu zuentzat prest, datozen hilabeteetan etorriko direnak eta uste dugu zuen oso gustoko izango direla. Eskerrak emateko joko bat oparituko dizuegu, Bioshock Infinite joko ikaragarria zozketatuko dugu, eta bideoaren amaieran azalduko dizuegu nola hartezak ez zuen parte zozketa horretan, berriro ere eskerrik asko denoi, eta espero dugu beste hainbat urte betetzea zuen alboan. Gehimera Untxiko berriak alde batera utzita has gaitezen orain bestelako berriekin, eta lehenik eta behin esan beharra dago iraila hasi dela, eta hau dela zalantzarik gabe hilabeteen arteko astelehena. Honek dakar, ikastolara, unibertsitatera edo lanerako buelta, eta zoritxarrez Gehimera Untxiko ekezen dugu ezer egin hori aldatzeko zuentzat, baina bai izango dizuegu, iraila ez dela ingo gorra izango jokalarientzat. Aurten kaleratu baita azken urteetan egindako jokorik handienetakoa. Metal Gear Solid 5 joko erraldoia da, eta kritikak dionez, inoiz egin den joko onenetarikoa da. Konami eta Kojimaren istilua maigabe hauek eta gero, jokoaren zuzendariak Hideo Kojimak esan du, arazo guztiei aurre egiteak pena merezi izan diola, lortutako emaitzarekin oso harro baitago eta paregabea dela uste duelako. Kritikak arrazoi osoa ematen dio eta beraz denok gaude zaidean noiz eroriko den gure eskuartean. Dagoeneko Gehimera Untxiko kide den The Prodigy EH-ek egin ditu bere lanak eta batera ditu bi edo hiru gameplay joko honekin, bila itzazu benetan gomendagarriak baitira, behintzat jokoa ezagutu alizateko erosketa egin aurretik. PlayStation Pluseko erabiltzaileentzat berri txar bat da honakoa, zerbitzu honen prezioa igo baitu Sonic. Ez da munduaren amaiera, ez direlako prezio guztiak igo esate baterako urteko prezioa berdin mantendu da, baina hilabeteko eta hiru hilabeteko multzo horietan bai egon dela igoera bat zoritxarrez. Ezagutzen hau zuenok, ondo dakizu bezala Ubisoftek ateratako jokoen nahiko zalea naiz. Eta orain argitaratu da lehen aldiz Assassin's Creed pelikulako irudi bat. Pelikula hau, datorren urtean argitaratuko dena, Espainian egongo da kokatua, Inkisizioaren garaian. Eta irudian Michael Fassbender aktorea ikusi dezakegu, ba Assassin's taldearen jantzi tipikoarekin. Neri behintzat nahiko kutra iruditzen zait, baina, bueno, zuei zer iruditzen zait zuei, idatzi iruzkinen bat edo. PlayStation 4 bat erostear nago, bakarrik joko honen gatik. Eta orain badu data ofiziala. Datorren urtean aterako da Uncharted 4, bagenekien bezala, baina data zehatza martxoaren 18a izango da. Ordu arte The Nathan Drake Collection-ekin gozatu izango dugu, hau da, lehen hiru Uncharted-en remasterizazioarekin. Bilduma honen trailer bat atera da, eta egia esan ikaragarri gozatu zain, nostalgia ikaragarria eman di. Eta beraz, ziurrenik hau ere erosiko dut, ondo ezagututa Naughty Dog-ek egindako lan guztiak orain arte ikaragarri gozatu baitaizkit. Zer iruditzen zaizu ez behin? Duela 30 urtea hasi zen Mad Max saga, eta aurten berpiztu da Fury Road pelikula bikainarekin, akziozko pelikula ikaragarria da, eta honen ospea aprobetsatu nahian Just Cause jokoaren sortzaileek Mad Max besterik gabe deituriko joko bat argitaratu dute. Joko honetan autoak nahi bestela eraldatu izango ditugu eta Batmanen antzeko borroka sistema bat izango du, itxura oso ona du eta egun hauetan argitaratu denez saiatu zaitezte trailerra begiratzen edo halakoren bat. Bezala indie joko baten analisia egingo dugu GETB-ko atal honetan ere. Atal hau indie totemek babestua da. Indie jokoi merezi duten ospea emateko sorturiko plataforma digital euskalduna. Gaurkoan garai guztietako nire joko gogokoenari buruz jardungo dugu eta joko hau Fez da. Fez plataforma joko bada, hasiera batean bide mundu batean kokaturik dagoena, baina pertsonaia nagusia protagonistak Gomez Ekalegia deskubritzen duenean mundua 3D-koa dela, ba, perspektiba mugitu ahal izateko mekanika bat sartzen da jokoan,
eta horrekin puzzle egoera oso interesgarriak sortzen dira. Estilo grafiko oso zaindua du, oso grafiko alai eta polita ditu, pixel art bikaina dauka, eta batez ere, nire ustez garrantzitsuena, jokoa sekretuz beterik dago. Hainbat eta hainbat ordu pasa ditu sekretu hauek guztiak topatu nahian, eta benetan esperientzia bikaina izan da, zentzu guztietan, bai soinu banda, bai animazioak, benetan ikaragarria den jokoa da nire ustez, eta PlayStation 3, PlayStation 4, PlayStation Vita, Xbox 360 eta Xbox One-ean dago eskuragarri, baita Steam-en ere, hori den bezala. 10 euro inguru balio ditu, baina askotan egoten da beherapenetan, beraz, gomendatuko nizuek ez zain egotea ez bazaudete guztiz seguru. Ezingo nizuek hau gehiago gomendatu. Aventura oso polita da, oso joku retro estilo bat dauka, baina aldi berean oso modernoa da mekanika interesgarriekin, batez ere perspektibaren jolas horrekin. Benetan, izugarria da probatu ezazue eta ea, gustatzen zaizuen. Amaitu aurretik, itzagin dezagun lehen aipaturiko zozketa horri buruz. Gamerauntziak urte bete, bete duela ospatzeko, Bioshock Infinite jokoa oparituko baitugu zozketa batean. Zozketa horretan parte hartzeko besterik gabe, idatzi txio bat, Twitterren, non hashtag GE urte bete erabiltzen duzuen, eta hausaz aukeratuko dugu irabazlea eta Steameko kode bat bidaliko diegu bere jokoa lor dezan guztiz doainik. Eta honekin bukatutzat emango dugu aste honetako GETB atala. Datorren astean berriz izango gaituzue zuekin, asteko berriekin eta beste hainbat jokorekin. Beraz, 7 egun arte lagunok, mila esker hemen egoteagatik, eman like gustatu baldin bazaizue, idatzi iruzkinen bat, zuen iritzi edo gomendioekin, eta beste bat arte.